Kaixo, ongi etorri, gaurkoan sekulako abentura batean murgilduko gara. Pentsatu hau film epiko baten laburpen azkar bat dela. Zuen erreligioek ikasgaian ikusi duen guztia errepasatuko dugu, baina aspertu gabe. Klaseko momenturik onenak ekarri ditut ona. Prest zaudete? Goazen. Hasteko galdera potolo bat bota nahi dizuet. Zergatik gaude hemen? Baina benetan? Zergatik? Pentsatu alduzue inoiz horatan? Lasai, gaur erantzuna ulertzeko 5 gako emango dizkizuet. Egia esan, historia hau oso interesgarria da. Hau da gaurko abenturaren mapa. Zehatz-mehatz hau ikusiko dugu. 1. Unibertsoaren sorkuntza. 2. Israelko herria. 3. Jesusen bizitza. 4. Garizuma eta Paskoa. Eta 5. Misioak eta domund. Azkar eta argi. Puntuaren zenbakia 1. Unibertsoaren sorkuntza. Nola hasi zen dena egia zan. Dena hasiera nazten da noski. Irudikatu gela bat. Gela hori erabat ilun dago. Ez dago ezer. Ez masairik, ez argirik, ez da soinurik ere. Bat-batean, pum, argi leserketa izugarri bat. Kristonen argia ikusten duzue. Horixe bera gertatu zen unibertsoan. Jainkoak dena sortu zuen, ez eretzetik. Magia bezala, bizitza agertu zen. Batzuetan pentsatzen dugu zientzia eta erreligioa haserre daudela, baina ez da egia. Entzun datu hau. George Lemaitre zientifiko handi bat izan zen, eta badakizu ezer, apaiz katolikoa ere bazen. Berak asmatu zuen Big Bangarren teoria. Unibertsoaren leherketa hori, badakizue. Beraz, unibertsoak hasiera bat dauka. Eta jainkoaren sorkuntzak helburu oso argi bat dauka. Zuek eta ni maitasunez sortuak izan gara. Ez gaude hemen kasualitatez lagunok. Goazen biderren gaiarekin. Puntu zenbakia 2. Israelgo herria. Salbazioaren historia? Egin dezagun maleta, hau historiako bidaia handiena da. Bidaia epiko hau Abrahamekin hasten da. Jainkoak promesa bat egin zion izarrei begira, bere familia izugarri handia izango zela esan zion. Gero, Moisesek daukagu, imaginatzen duzue itsaso gorria bitan banatzen hori egin zuen Moisesek, bere herria esklabotatzatik askatu zuen, eta gero David gaztea agertzen da. Davidek Goliat erraldoia garaitu zuen harri txiki batekin. Azkenean errege handia bihurtu zen, pelikuletan bezala. 3. gaira iritsi gara. Puntutzen bakia 3. Jesusen bizitza. Aurreko promesa guztiak beteko dira hemen. Jesus gure historioko benetako protagonista da. Hemen 4 idazle ditugu, evangelistak deitzen zaie, pentsatu 4 zinema zuzendari direla, bakoitzak Jesusen biografia grabatzen du, baina angelu ezberdin batetik. Mateok angelu bat du sinbolo, eta kristau judioentzat idatzi zuen. Markosek erromatarrentzat, Lukasek beste herrientzat idatzi zuen, eta Joanek mundu guztiarentzat. 4ek elkarrekin Jesusen historio ikaragarria osatzen dute. Hauek dira Jesusen momentu onenak. Belenen jaio zen, oso modu sumean, korta batean. Gero gaztea zenean, Jordan ibaian bataiatu zuten. Jesusek parabolak erabiltzen zituen irakasteko. Zer dira parabolak? Eguneroko istorio simpleak dira, elkarmola maitatuko azaltzeko. Horrez gain, gaixoak sendatu zuten, pobrei lagundu zien beti, denei erakutsi zien bere maitasuna. Baino, istorio honek une gogor bat dauka. Jesus atxilotut zuten, eta gurutze batean hil zuten. Hori izan zen bere azken sakrifizioa guregatik. Baina, adi, ez zen hor amaitu. Jesusek heriotza garaitu zuen. 3. egunean piztu egin zen. Bizitzara iturri zen. Horrek itxaropen izugarria ematen digu mundu guztiari. 4. gaia, puntu zenbakia 4. Garizuma eta Paskoa. Gure bihotza prestatzeko garaia da hau. Pentsatu garizuma kirol entrenamendu gogor bat dela, baina gorputza beharrean gure bihotza jartzen dugu forman. 40, zenbaki hau super garrantzitsua da. Jesusek 40 egun eman zituen basamortuan, jangabe eta pentsatzen. Eta guk ere 40 egun ditugu Paskoa pondo prestatzeko. Paskoa delako festa handiena. Entrenamendu honek
Hiru urrats erraz ditu. Lehenengoa otoitza. Hau jainkoarekin hitz eritea besterik ez da. Egunero apurtxo bat. Bigarrena, baraua. Baraua litxarreriak edo kapritxoak alde batera uztea da. Sakrifizio txiki bat da. Eta hirugarrena, limosna. Hau da, gure dirura edo denbora besteekin partekatzea. Hiru gauza erraz, bihotza sasoian jartzeko. Garizuma austerre egunean hasten da beti. Egun hortan errautza jartzen digute kopetan. Gurutze forma dauka. Baina zer esan nahi du marka horrek? Oso erraza da. Bideo-jokuetan bezala berrabiarazi edo reset botoia sakatzea da. Errautzak hau esaten du. Hobetu nahi dut. Berriro hasi nahi dut. Beti daukagu bigarren aukera bat hobeak izateko. Eta iritsi gara azken gaia, puntu zenbakia 5. Misioak eta Domund. Orain gaur egungo eroiei begiratuko diegu. Zer da zehazki Domun eguna? Mundu mailako taldelan izugarri bat da. Urrian izaten da. Jende askok bere etxea uzten du eta oso urrutira joaten da. Hauek misionariak dira. Ospitaleak eta eskolak eraikitzen dituzte. Eta Jesusen mezu honori zabaltzen duten leku guztietan. Domund eguna da guk haiei laguntzeko eguna. Gure laguntza asko behar dute. Begiratu zenbaki honi, 11 milioi euro baino gehiago. Dirutza ederra, ezta? Espainiak diru hori guztia bildu zuen 2024an, Domund egunari esker bildu zen. Eta zertarako, 1000 proiektu harrigarri baino gehiago ordaintzeko. Eskolak, sendagaiak, jatekoa, gure ekarpen txikiarekin gauza izugarriak egiten dira. Aurtengo kanpainaren esaldia hau da. Itxaropenaren misiolariak herrien artean. Baina entzun ondo gauza bat. Ez duzu ezartan munduaren beste aldera bidailatu misiolaria izateko. Zuen ikasgelan bertan izan zaitezteke misiolariak. Nola? Zuen lagunei lagunduz. Norbait patioan bakarrik badago arekin jolastuz. Hori ere misio ederra da, hementxe bertan. Bueno, iritsi gara abenturaren amaierara. Unibertsoaren hasieratik gaur egunera arte biaiatu dugu elkarrekin. Orain, historia epiko hau zuen eskuetan dago. Zuek zarete hurrengo protagonistak. Prestal zaudete historia handi honen parte izateko? Pentsatu ondo horretan. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengora arte.